Memoria duten eskola programa unibertsitate eremura iritsi da Urizpi aizpen erakusketarekin. Memoriaren Nafarroko Institutuak eta Nafarroko Unibertsitate Publikoko Gizarte eta Hezkuntza Zientzien Fakultateak zenbait jarduera antolatu dituzte batera azken asteotan eta bi erakunden arteko lankidetza egonkorraren hasiera markatzen dute. Etorkizuneko irakasleak oroimenaren arloan prestatzeko eta elkarrekin erakusketak edo jardunaldiak antolatzeko. Josefa eta Elisa Urizpi aizpak 20. mendean nazioartean proiekzio handiena izan zuten emakume nafarrak izan ziren. Josefa 1883an jaio zen eta Elisa 1883an. Gizarte konpromisoaren eta balio demokratiko unibertsalen aldeko borrokaren benetako adibideak dira. Badostainen dute jatorria, Iruñetik oso hurbil dagoen Eguesibarreko herri txiki batean. Bizitza osoa emakumearen eta haurtzaroaren eskubideen defensari eskaini zioten eta 1954an Nazio Batuen Erakundeak ofizialki aldarrikatutako haurren nazioarteko eguna ezartzea Elisaren ekimena izan zen. Gaur egun munduko herrialde guztietan ospatzen da haurren nazioarteko eguna. Josefak bere aldetik duela egun urte lan handia egin zuen Europako aurrerapen pedagogiko modernoak Espainiako hezkuntza sistema zaharkituan sar zitezken horregatik jazarri zuten gerra zibilaren aurretik eta ondoren. Baina batez ere bi emakume horiek indar handiko beren bizi ibilbidean ezoiko ausardia eta sendotasuna erakutsi zuten. Bigarren Errepublikan erantzunkizun handiko karguak bere gain hartuz, eta 1936ko gerra izandako borroken ondorioz desplazatutako milaka familiari eskaini beharreko laguntza antolatuz.